Amaren mezua. Ta, zer dio? Igandean, bazkaltzera joateko. Bazkaltzera? Oso ondo. Bai? Bai. Baina baldintza bat daukat. Zer baldintza? Janari gutxi mesedez. Benetan ari naiz, Amane. Lasai, neska. Lasai, janari asko jartzen du. Dena jaten badut, tripa lehertuko zait. Ba ez dian dena? Orduan, haserretuko da. Menua, galdetu diot. Ados. Idazten ari da? Denbora asko beharko du. Menu guztia idazteko. Gaizu! Ea, kroketak eta entsalada. Oso ondo. Eta txampiñoiak. Nahikoa. Eta oilaskoa. Eta gaztatarta. Ikusten? Lepo. Lasai. Idatziko diot. Zer? Ama oso ondo, baina mesedez urdaiazpiko ere jarri. Amane!